Baso zorgindua. Dola urte asko bazegoen baso batean ondoan erritxo bat. Hor errege Sally printzesa eta Juliet printzesa bizi ziren. Juliet, joan zure arrebarengana eta nire lanak egitera. Esan zion erregea Juliet printzesari. Ondo da aita, orain joan gara. Esan zion Juliet. Sally joan gara eta bere lana egin behar dugu. Ondo da, baina nik azken eguna da hori egiten dudana. Kontuan izan hori. Gaur gauean jango naiz eta ez naiz bueltatuko. Zuk egit nahi duzuna, baina nik... Erantzun zion Sally. Nik ere zurekin joango naiz arre batzu. Orduan gauean bi arreba joan ziren gaztelutik, baina Sally begiratu zuen atxetik eta ez egin bere arreba. Sally! Oiukatu zuen. Juliet, non zaude? Hemen nago Sally, ni naiz. Baina, Disney bat zara? Bai, baina... Eta Juliet koltatzen hasi zen. Txikia ginean amaren tarta zati bat jan nuen, eta bera nirea jan zuen. Orduan tarta hori enbenenatuta zegoen, eta horregatik ez nintzen hil, eta bera bai. Kontatu zion. Orduan, biok basora segi ziren eta har etxetxo bat aurkitu zuten. Nortzuk zarete zuek? Esan zuen mutiko batek. Ni Sally naiz, eta beste hau Juliet. Eta zu? Ni bat naiz, zerbait behar duzue? Bai, lagundu mesedez. Zertan? Zure etxean lotan gelditzea! Bai horixe, hemen gelditu mesedez. Eta hor, gau pasa zuten. Hurrengo gunean, Juliet oiukatu esan zuen. Sally, non zaude? Eta bilatxera, basoaren erdean 8 bat aurkitu zuten. Ni daukat nireko basuloan, baina nik utziko zaituzte pasatzen ere zuek niri janaria ematen badidazue. Ondo da, nire aita jan, ez zaigu inporta. Eta hirura basora joan ziren. Matt berarekin gelditzea eskatu zien, eta horrela urteak joan eta urteak etorri Matten eta Juliet eskonketaren egun bat, baino lehenago Matt hil egitzen. Leyenda kontatzen du bikoteko eskonketa bat, baino lehenago mutila hiltzen baldin bada, neska beti triste biziko dela.